arazo larrien bat daukagun, labe mozorretaz. Hemen beti dago hau itxita eta ezin dugu atera, eta horregatik ezin dugu hori benenoa ipintzea. Horregatik badago hori beroagaz irteten ari dira. Orain udan, beroarekin, labe somorroak aleagatu dira eta arazoa okerrera joan da. Kontua da hemen, badaukagula Iberdrolaren olako zentral bat, elektrikoa, eta Iberdrolak ez ditu bere mantenu lanak egiten. Egin beharreko lanak ez ditu egiten. Eta hortaz, eragiten dio hemengo portalari, eta hortxe dagoen portalari eragiten dio, alde batetik, eta bestetik hemen daukagun herriko tabernari eragiten dio. Guk egin ditugu hemen, nolabaiteko, gure lanak pozoiarekin, berak Edurnek esan duen bezala, pozoiarekin egin dira tratamenduak eta bar, baina, klaro, Iberdrolak ez baditu bere lanak egiten, ez dago zer egin. Azpitik agertzen dira normalean. Pasaden asteburuan, hemen kuadrigatxo bat egon zan zehoz erartzen terrazan, eta gertu zitzaizkien 2 edo 3, horrek superatzen duen sustoarekin, eta egoera labait deseroso batekin. Eta ez da lehenengo aldia. Uste dugunez, portalen agertu dira, herriko taberna noiz baitere, baiakien behien bereziki, arazoa hemen dago. Hemengo zentralen, eta da horri da irtenbidea eman bezaiona. Guk eskatzen duguna, edo eskatzen ditugun 2 gauza. Lehen da biziko, alde batetik, Iberdrola. Zentral honen jabe izan da, daukan ardura betetzea. Mantenuenak egitea, eta behingoz, labe somorro espazio honekin amaitzea. Alde nenean, eta badakigu arduradun nagusia ez dela, baina euren lana ere bada Ugauko udalak nolabait kontaktuan jartzea Iberdrolarekin edo ez dakit presionatu deitzea, baina bai haiekin kontaktuan jartzea eta nolabait esatea horien ardurak bete behar dituztela. Azken finean, Ugautarren zaintza egiteko edo Ugautarra olako arazo baten aurrean euren ardura ere badelako